Kaixo, Koldo naiz, eta hau Euskara kanala da, Euskara zuzenaren kanala. Aspaldi, 3 eta 4 zenbakiek 3 eta 4 forma zeukaten, eta forma hori mantendu izan dute ekialdeko Euskaran. Eta horren arrasto gelditu zaigu hemengo Euskaran, hegoaldeko Euskaran esan nahi dut, adibidez, 3ak edo 3retan, edo 400, edo 80 esaten dugunean. R hori hor mantendu da. Eta zer gertatzen da, analogiaz, 3 eta 4 horren analogiaz, hau da, hoien forma nolabait errepikatuz, beste zenbakiek ere hartu dutela R hori, benetan etimologikoa izan gabe, benetan jatorrizkoa izan gabe. Eta jende askok, 6ak dira, edo 6retan gelditu gara, edo 600 esaten dute, edo 700, 800, 900, eta abar. Hori esan bezala analogiaz egiten da 3 eta 4 hoiekin. Baina berez ez dute eraman behar eta Euskara zuzenean esan dezagun, 6ak, 6etan, 600, 700, 800, 900 esan behar dugu, errearen arrastorik gabe. Beraz, gogoratu, 300 eta 400 ondo, baina 600, 700, 800, 900 eta orduetan berdin. Ondo segi.